Bale, eta hori komentatzen genuen bezala, sare sozialei buruz eta ez ditugun aztarna digitalei buruz, eta nola, aztarna digital hauek saltzen diren, hemen adibide bat ekarri dut zuekin. Bai? Gizon hau ezagutuko dugu orain, Zakari Makoi, eta gaju hau, zijoan bizikletan ibiltzen, eta polizia agertu zitzaion, polizia bere etxera joan zen bere bila, esan ez lapurreta bat egin zuela. Claro, tipoak ez daki horri buruz ezer. Tipoak ez daki ezer lapurretari buruz. Bera ez du ezer lapurtu. Kontua da, poliziarekin hitz egiten dagoenean komisaldegian, noski. Bere etxetik atera eta komisaldegira eraman, eta zure mundu guztiak ikusi nola poliziak erabaten zaituen. Hori egin ondoren, hitz egin zuten, eta azkenean poliziak esan zion, zu 3 aldiz pasatu zara lapurtu den etxetik. Eta, karo, bestak edarizu egin nola dakizu. Kasu honetan, hemen daukagu. Tipoa 3 aldiz biziketarekin eta kontua da Runkeeper aplikazioa erabiltzen zuela. Hori, aplikazio bat, zu igotzen duzu zenbat kirol egiten duzun, eta aplikazioak esaten dizu, super ondo, eta zure lagunekin partekatu dezakezu, eta bai, zure lagunekin, eta ordaintzen duen guztiekin. Orduan poliziak ikusi zuenean, zer gertatzen ari zen, eta hemendik ze jende pasatu zen, jende guzti hori zuzenean lapurretagarekin erlazionatuta zeudena, bere bila joan ziren, eta deklaratu behar izan zuten. Hau adibide bada. Tipo bat, bizikletaren ibiltzen, eta sin más, hori gertatu zaio. Baina hau gertatu zaio edonori. Bapatean polizia dator zure bila, eta esaten du zu delitu bat egin duzula. Zu ez dakizu ezer, ja. Eta ez da zer gertatzen, gero zure etxera eramaten zaituzte eta zuri ez zaizu ezer gertatu. Baina bapatean komisaldegira joan behar izan duzu, eta hori guztia aplikazio bat erabiltzagatik. Bale? Eta orain, gustatuko litzaidake zuetako norbait pentsatua, eta hori fake news bat ez da izango. Mendizka honek kontatzen duena ez da interneten topatu duen lehengo gauza. Espero norbaitek hori galdetzea. Eta erantzuna da ez da fake news bat. Zergatik, ikusten baldin baduzue, gure lagun espioi Google honetan ateratzen zaigu nola webgune ezberdinetan berria agertzen den. Baina horrez gain, baita garrantzitsua da eta hemen ez da inongi ikusten, webguneak ez izatea berdinak herrialde berdinekoak. Tipo hau, Floridan gertatu baldin bazaio, Floridako egunkarian egon barko luke. Hori, pizkat interneten bilatzen ibili nintzen, eta berria topatu nuen hori, eta gaina NBC. NBC da, denbora asko dara mankate bat, normalean, berak esaten dituen gauzak fidagarriak izaten dira, orduan, nik pentsatu behar dut, NBCek ere esaten baldin badu, eta beste webgune batzuetan, fidagarriak direnak, ez El Mundo Today edo lako zerbait, agertzen baldin bada, ziurrezki hau egia izango da.